da iskutatuak jarri deunean, adierazi nahi deu, ez dela iskutuan gelditu dien gertaera batzuk baizik iskutatua hasi egin ziren. Ez da izan du ezagutzeko aukerik, gure adinekoak eta gaztekoak gutxillo gaindik, ez da aukerik izan du ezagutzeko. Orduan, bueno, nolabait guk irudikatzen genduen eta gure lehenbiziko kartelian azaldu genduen ispilu hausietako ispilu bat bezala zatik faltarian eta hori osatzeko asmoa izan guria. Nolabait, hor ilunpetan gelditzen ziren zati horiek ezagutu behar ginen zela. Eta hortan hasi ginen. Orduan, nola historia etengabekoa da eta oso luzia da, baina gertaera gogorrak 1986an gertatu ziren, gutxi gara bera hortik aurrea bezala kokatzen dugu gure lan. Hor, arkitu geha, pixka mugitzen hasi garenean, jendeak badula bere historia kontatzeko gogua. Norbaitei adierazteko, berak zer bizitu zuen, batez ere, bizi izan duzuenak, ez da, eta gero ondorengoak kontatu izkutute gauzak. Baina, ikusi gendun, ez ziela gerran hildakoak bakarrik baizik, gero beste multzo handi bat zegoela erdin, garaxa behatzen duzuenak. Batallón de trabajadores, erresteatutako aurrak, eta bazta duela horako gauzako gelditu dienak eta pentsatzen duela gure herriko parte diela eta bildu diela. Hemen dakagun egitasmoa, udaletxeekin sinatu egun kontratua eta barda, azken finean, altxamendu militarrean da diktadura frankinstanziak Lasarte horian eguntzian errepresaliatuen kasu guzti horiek aztertu, ezagutu eta jakinarazi zabaldu jendartiai. Eta horretarako aurreikusten ditugun pausoak emanberrekoak lirateke proiektu udalaren artxibategi guztietan garatu, dokumentazio publikoa aztertu eta egiaztatu, 36ko gerra garaiko eta gerra ondoko datetan udaleko artxibategien azterketa egin eta dagozkien beste agiritegietan aurki daitezkenekin dokumentuen konpilazio bat sortzea. Jatorrizko kokapen kodea ezarriaz eta udal artxibategi publiko batian gorriaz. Dokumentazio pribatuak egin ere, beste etxe aztertu eta egiaztatu, baita ere data berdinetan, identifikatu dokumentu pribatu guzti hauek egiaztatu eta udalaren agiritegian artxibatu baitaren modu ofizialian kopia konkurtsatua eta kokapen kodea ezarriaz baitaren. Gertaeren ikerketa egin, Nazio Batuen erakundian irizpideen arabera eta horretarako Eusko Jaurlaritza eta herri administrazioaren esku dauden dokumentazio edota datuak lortzea. Egia hori osatzeko da oraindik. Azkenian ezkutatua izan zaiguna guztion artean osatu behar daukagu. Eta egia da, lan importante bat egingo dara, orain martxan jarri dian bitartekoekin egia hori bildu eta guztion artean antolatzeari begira, baina ikusten dugu oraindik orain importantea dela biltzen goazen hori zabaltzen jutea. Ezinbestekoa dela, orain arte herritarrei ezkutatua izan zaiena ezagutarazteko bitartekoa jartzea. Orduan, biltzen goazen heinean eta pixka bat herrian ahots desberdinak, dokumentu desberdinak eta historia kontatzen duten elementu guztiak biltzen goazen heinean zabaltzea ere importantea iruditzen zaigu. Frankistek aktibatutako makinaria errepresibo horren guztiaren argazkia ere ezagutzera eman nahi dugu, hain zuzen ere gaur egungo egoera sozial, politiko, kultural orokorra ulertzeko elementuak ere hortxe ditugulako, ez? Eta egia da, pixka bat divulgazio lan honekin batera bilatu nahi duguna ere da, orain arte dakiguna ezagutaraziz, ezagutzeko dagoena ere agerian utzi eta horrekin ere pixka bat aipatu den aktibazio hori bilatzea. Sustatu nahi dugu, herritarrek parte hartu dezaten, gure memoria kolektibo hori osatzen azken finean, osatu gabe dagoen hori guztion artean antolatzeko auzolana herri honetan ere beharrezkoa delako.